Hola, buenas tardes. Bienvenidos a la última conferencia del ciclo Las matemáticas en la vida cotidiana. Como sabéis, esta última conferencia, como ya es habitual estos últimos años, impartirá en euskera. Pero antes queremos agradecer a las entidades colaboradoras que ayudan a que este ciclo de conferencias siga todavía y haya durado 15 años. Así que muchas gracias a la Biblioteca de Bidebarrieta, que nos acoge siempre cada año en este salón, a la Universidad del País Vasco, a la Real Sociedad Matemática Española, al Centro Vasco de Investigación en Matemática Aplicada y a Radio Euskadi. Bueno, dicho esto, por supuesto, muchas gracias a todos por venir, por asistir a estas conferencias. Y la conferencia de hoy, bueno, estará impartida por una compañera nuestra de la Facultad de Ciencia y Tecnología, del Departamento de Matemática Aplicada, Estadística e Investigación Operativa de la Universidad del País Vasco, Inmaculada Arostegui, que además de ello es colaboradora en el propio BECAN, en el Instituto Vasco de Investigación en Matemática Aplicada. Y bueno, pues hoy nos hablará de alguno de sus campos de investigación, ya desde que terminó la carrera, ¿verdad? Ya se dedicó en la especialidad a el estudio de la bioestadística, de las matemáticas aplicadas a las ciencias biológicas, en particular a las ciencias sanitarias, y hoy nos hablará precisamente de cómo la salud, las matemáticas y la salud se interrelacionan con la charla que se titula Matematikak gure osasunaren alde. Muchas gracias, Inma. Bueno, arratsaldeon. Eskerrik asko Pedro aurkezpenagatik eta Raúl gonbidakpenagatik. Gracias eta eskerrik asko zuei guztioi hemen egoteagatik. Orduan, bueno, espero gai izatea zuen arreta jasotzeko behintzat ordu honetan. Hasiko naiz komentatzen pixka bat nola aukeratu nuen izenburua hitzaldirako. Raúle konbidatu ninduenean hitzaldi hau ematera nahiko argi neukan zertaz hitz egingo nuen. Ni matematikaria naz, matematika ikasi nuen EHUn, eta nahiko ikasketa teorikoak ziren, baina betidanik gogoan neukan matematika aplikatuetan lan egiteko. Eta matematika aplikatu horren bila aurkitu nuen aukera bat osasun alorrean lan egiteko, eta hasieran ni neu ere apur bat harrituta geratu nintzen, ez? Nola zer egin dezake matematikari batek osasun arloan pentsatu neuen, baina berehala hasi eta momentuan konturatu nintzen hainbat gauza zeudela egiteko eta asko erakarri ninduen profesioak berak, ez? Orduan argi neukan matematika eta osasunaz hitz egingo nuela, baina izenburua, Raúlek esan zidan, izenburua izan behar du oso erakargarria eta desente kostatu zitzaidan izenburua bera pentsatzea, ez? Matematika gure osasunaren alde. Eta benetan uste nuen, matematikak zer esan asko daukala gure osasunaren inguruan eta zergatik ez gure osasunaren alde egiteko gauza asko egon daitezkela. Eta hola pentsatu nuen izenburua. Gero ikusiko duzu ez zela hain originala, nik uste nuen beste originala. Baina, hasi nintzenean horretaz izenburua pentsauta zelan uztartuko nituen nik matematika eta osasuna, lehenengo gauza pentsatu nuena zen nola ikusiko luke ez nik, porque nire iritzia guztiz alboratua da, baina nola ikusiko luke edozeinek matematika eta osasuna, ez? Seguruenik ikusiko lituzke bakoitza mutur baten. Bata mutur baten eta beste muturrian. Eta, espero dut gutxienez zubitxo bat ikustia bi muturren artean, zubi hori luzeagoa, motzagoa, dotoreagoa edo simpleagoa izan daiteke, baina nik espero nuen behintzat denok zubitxo bat ikustia. Baina gero, errealidadeaz ohartzen joan nintzen enean, bai pentsatu nuen, gian jendeak ikusten duena ez da zubi dotore bat, baizik eta ikusten duena da kriston amildegia eta mutur baten matematika, bestean osasuna, eta ez da ez ausardia nahikorik amildegi ikaragarri horren gainean dauen ol txiki baten gainetik pasatzeko. Ez da berdin zubi dotore baten gainetik pasatzea, lasai-lasai edo amildegi baten gainean dagoen ol baten gainetik pasatzea, eta nik uste dut hau dela errealidadea eta jende askok uste duela bat eta bestearen artean amildegi ikaragarria dagoela eta ez dagoela iaia modurik batetik bestera pasatzeko ausardia ondirik gabe. Eta espero dut zuei gaur konbentzitzea ez zela hainbesteko ausardia behar, porque nik ez neukan hainbesterako ausardiarik eta pasatu nintzen. Orduan, lehenengo gauza egin nuen hitzaldia prestatzerakoan,
izan zen, gaur egun zer egiten dugu zerbait eta ez dakigunean guztiok. Googleen sartzen gara eta tekleatzen dugu nahi duguna aurkitzu. Orduan tekleatu nuen matematika eta osasun, bi hitzak. Eta ikusi nuen zer erakusten zidan Googleek. Eta Googleek lehenengo 3 edo 4 orrialdetan erakusten zidana nahiko antzekoa zen. Lehenengo orrialdean ja ikusi nituen 3 ez 4 sarrera, eta sarrera horietan agertzen zen Elhuyar aldizkaria. Elhuyar aldizkariko helbidea agertzen zen eta errepikatzen zen gainera. Orduan pentsatu nuen, hau nire posa, pentsatu nuen, Elhuyar aldizkariak arreta ematen dio matematika eta osasuna uztartzeari, beraz, badirudi ez gaudela orain dela 25 urte ni egon nintzen tokian, baizik eta zerbait aurreratu dugula, ezta? Nire pozak minutu gutxi batzuk iraun zituen, porque hasi nintzenean sarrera horietan sartzen, berehala ikusi nuen Googleek erakusten zizkidala sarrera horiek Elhuyar aldizkarian matematikaz eta osasunaz hitz egiten dalako, baina oso artikulu gutxitan hitz egiten da matematikaz eta osasunaz batera. Orduan hala ere ez nuen amore eman eta hasi nintzen Elhuyar aldizkarian bilatzen eta, pixkatxoa gehiago tardatu nuen, baina bai aurkitzu nuen baita osasunaz eta matematikaz hitz egiten ziren pare bat sarrera bintzat. Eta lehenengotarikoa zen, datu baseak uztartzea botiken arteko interakzioak detektatzeko tresna izenburua zeukan artikulu bat zen. Hemen hitz egiten zuen, Columbia Unibertsitateko ikertzaile batzuk egindako lan baten inguruan, nola gaur egun datu base ikaragarriak sortzen dira medikamentuen edo botiken erabilpenaren inguruan, eta datu base guzti horiek metatu eta biltzeaz gain, uztartzen ditugunean aukera izango genukela medikamentuak daukaten onuraz ohartzeaz gain, medikamentu horiek interakzionatzen dutenean eta bata eta beste batera erabiltzen dutenean, agian onuraz gain beste kalte batzuk ekar zitezkela ere, eta nahiko erresa izan zitekela ondorio horiek ateratzea, eta beraien aldarrikatzen zutena zen oso importantea zela datu baseak uztartzea. Bigarren sarrera aurkitzu nuena honen inguruan, Elhuyar aldizkarian, izan zen gure kide batek, Eli Alberdi EHUko irakaslea da, ingenieritza eskolan, eta beronek grabatu zuen bideo bat, hemen elkarrizketa izan beharrean, artikuloa izan beharrean, bideo itxura zeukan, eta izenburua zen glioma baten matematika. Eta hau nahiko sakonagoa zen, eta bertoan hitz egiten zuen glioma bat da, tumore bat normalean burmuinean edo bizkarrezurreko muinean sortzen dana, nahiko bortitza, eta berak hitz egiten zuen nola glioma bat edatzen zen gorputzean, ekuazio diferentzialan bidez aztertu daitekela eta azaldu daitekela, eta nahiko interesgarria, baina pixka bat sakonagoa iruditu zitzaidan. Eta bi gauza horietaz aparte, lehenengo, esan dizuen bezala, lehenengo 3-4 horrietan, aurkitzu nuen beste gehiengoa zen batxilergo zientifikoaren inguruan. Agertzen zen batxilergoko matematikak, natur eta osasun zientziak eta batxilergo teknologikoko matematikako testuliburuak ziren gehien bat. Eta hemen bai harritu ninduela ikustea, inbesteko garrantzia izan zitekela testuliburu horiek bi hitz hauen inguruan. Niri arraroa egin zitzaidan, hau ez nuen espero. Así como aurrekoa postu ninduen eta nolabait espero igual ez nuen, pero ez ninduen hainbeste harritxu, honek bai harritxu ninduen. Eta orduan, hasi nintzen horretaz pentsatzen eta pentsatu nuen, bi adarretan matematika irakasgai berdina ikasten dutela, bigarren batxilergoko ikasleak, eta horren inguruan zirudien testuliburu asko zeudela. Ez dakit beste arlo batzutan, hainbeste testuliburu dauden, baina hemen ikaragarri asko aurkitzu nituen hola bapatean. Eta orduan pentsatu nuen urrengo gauza izan zen, hau da euskeraz sartu dudalako matematika eta osasuna. Igual sartzen badut beste hizkuntza baten, beste argazki bat ikusiko dut. Eta orduan aproba txiki bat egin nuen gaztelaniaz sartuta. Matematikaz eta salud sartu nuen. Eta hemen argazkia itxuraz oso ezberdina zen. Lehenengo sarreretan aurkitzen nuena, zen gehiago bideratua divulgazioaren inguruan, matematikak osasunean, nik nahi nuen arloan, matematikak osasunean eduki dezaketen edo divulgatzeko beharraren inguruan. Baina gero, hemen ere, nire espektatibak pizkoa jaitsi ziren, porque gertatzen zena zen liburu hau, Las matemáticas vigilan tu salud,
atera berria zegoela 2017an eta hainbat sarrera liburu horren ingurukoak direla, esate baterako beste hau hemen jarri dudana, ¿qué pueden hacer las matemáticas por tu salud? Pertsona berdinaren hitzaldi bat zen, tertulia baten emandakoa Granadako taberna baten, kafeteria lestakizar jartzen zuen. Orduan, bi hauek oso lotuta zeuden eta garai berekoak ziren, eta hemen ja konturatu nintzen nire izenburua etzela bat ere originala, porque nire izenburua da hain zuzen iaia hemen esaten dugun gauza bera. Baina hala ere, bai pentsatu nuen zerbait horretaz jende gehiagok esaten zuela. Gero pixka bat sakondu nuenean liburuan konturatu nintzen, hemen epidemiologiari buruz hitz egiten zala, epidemien edapenaren inguruan eta txertoen eraginkortasunaren inguruan. Beraz, ni pentsatua neukanetik pixkatxo bat bai urruntzen zan, pero hala ere nahiko antzekoa. Eta baita, El Paiseko zientziari buruzko orrialdetxo baten agertzen zen, las matemáticas son beneficiosas para la salud, hau ere, orain dela hilabete pare batekoa zan, bat zeuden gertu gauza ezberdinak naiz eta nahiko erlazionatuak egon. Baina, baita, hemen testu liburuak ez nituenen aurkitzu pentsatu nuen, eta hemen zergatik ez daude testu liburuak. Orduan, egin nuen unrengo hausnarketa izan zen, agian gaztelaniaz salud, ez da hitz egokia horren bilaketa egiteko eta sanitario edo sanitaria edo sartu behar nuen eta hor bai sartu nuenean, ez dizuet erakutsiko, baina matematikaz eta sanitar jarri nuenean ja hasi ziren testu liburuak ateratzen. Orduan, hausnarketa horrekin pentsatu nuena zen, nik uste dut honek zerbait gehiago merezi duela honetaz hitz egiteko, ezta? Nola saiatuko gara zerbait zabaltzen edo edatzen jakin gabe gure gazteak, gure bigarren batxilergoko gazteak zer pentsatzen duten. Eta pentsatu nuen lehenengo gauza zen ia eduki berbera behar duten bai batzuk eta bai besteak matematikaren inguruan eta ia beraiek zer uste duten. Eta aprobetxatuz, bigarren batxilergoa seme bat daukadala, inkestatxo bat. Prestatu nuen berak bere lagunei pasatzeko, bere institutuan, eta jaso zituen 24 erantzun, eta inkesta horretan galdera txiki batzuk egiten nizkien, matematikaren behar izana eta baliagarritasunaz, matematikan daukaten zaletasuna eta lortzen duten emaitzaz, eta ia zein ikasketekin beraiek erlazionatzen duten matematika hain zuzen momentu honetan, beraiek hautaprobak egiteko prestatzen ari diren momentu honetan. Zanion mugatzeko natur eta osasun zientzietara eta batxilergo teknologikoko ikasleetara. Eta orduan erakutziko dizkizuet inkestea honetan zer ikusi genuen, niretzako nahiko sorpresa izan zen. Orduan, lehenengo galdetzen nien behar izana eta baliagarritasuna aztertzeko, ia beraiek uste zuten, beraien etorkizuneko ikasketetan matematika ikasten jarraitu beharko duten. Baita ikasketen inguruan, ia orain arte ikasitako matematika beraien etorkizuneko ikasketetan baliagarria dela uste duten. Eta gero, lanbidearen inguruan, galdetu nien ia uste duten beraien etorkizuneko lanbidean beharrezkoa izango duten matematika eta ia baliagarria izango duten. Bueno, beraien erantzunak, 24tik 13 zeuden batxilergo teknologikoan eta 11 natur eta osasun zientzietan, eta bai edo ezko 4 galdera hauetan, ikus dezakegu ikasten ari diren eta jarraitu beharko duten matematika ikasten, teknologikokoak 85ean esaten zutela baietz, 27an natur eta osasun zientzietakoak. Ia baliagarriak diren jadanik ikasi dutena eta ikasten ari direna, 82ak batxilergo teknologikoan baietz esaten zuen, baina bakarrik 55 erdira ere etzen iristen natur eta osasun zientzietan. Eta niretzat kezkagarriago, matematika zure etorkizuneko lanbidean beharrezkoa dela galdetzen genuenean 77 batxilergo teknologikoan, nik hemen batxilergo teknologikoan espero nuen 100, eta ez 77, baina natur eta osasun zientzietan 27. Eta baliagarria izango duten 182, 126. Hau kezkagarria iruditu zitzaidan, pentsatu nuen, diferentziak bi adarren artean ez nuen hemen estadistikarik erabili kontrasterik egiteko ez ezer, baina bain ikuste esanguratsuak izan daitezkela. Gero galdetu nien ia matematika gustuko duten, beraien zaletasuna neurtzeko, eta ia zenota ateratzen duten. Eta hemen, zenbaki zehatza eskatu beharrean jarri nien lerro bat eta eskatu nien gurutze bat jartzeko beraiek uste zuten tokian kokatzen zirela. Nik uste erresagoa dela, nire esperientziak erakusten dit erresagoa dela horrela erantzunak jasotzia, eta nik gero regleta batekin neurtu nuen.
Eta zaletasunari dagokionez, hemen erakusten dudana, batazbestekoa da, batazbestekoa natur eta osasun zientzietan batetik 10 5,7 dago, eta 7,9 batxilergo teknologikoan. Areta gehiago, hemen saiatu naiz konfiantza tartea jarri dut, ikusteko gutxi gora bera ze sakabanatuak dauden emaitza hoiek, eta asko pentsatu gabe ikusten dugu batxilergo teknologikoan 8 inguruan nahiko kontzentratua daudela datuak, eta ordea natur eta osasun zientzietakoak asko sakabanatuago daudela, eta inkluso nahikotxo zeuden 5 bera. Emaitzari ordea, emaitzaren arabera galdetzen dietenean, beraien notak zeintzu diren galdetzen dietenean, natur eta osasun zientzietakoak batazbeste 8,5 daude, eta teknologikokoak 7,8 inguruan eta antzera sakabanatuak. Beraz, zaletasun gutxiago daukate, baina emaitza hobeak dituzte. Beste gauza galdetu niena, zen lusatzeko, beraien etorkizunean ikus dezaketen ikasketa, goi mailako ikasketetan, oda beraik eskura izan dezaketen goi mailako ikasketetan, beraien zaletasunak esaten dien goi mailako ikasketetan, ze 5 goi mailako ikasketa lotuko lituzketen pentsatuz matematikarekin zerikusia eukiko dutela. Eta hor bakoitzak 5 eman zizkidan, eta guztira 120 erantzun jaso nituen, 24 ikasle ziren, eta 120 erantzun horiek zenbatu soilik egin ditut. Orduan, fizika 24ak erantzuten didate. 24ak dudari gabe fizikan matematikazko beharko dute. Ez dakit fizika ikasteko asmoa duten, natur eta osasun zientzietatik doazenak, baina 24ak esaten dute fizika ikasiko balute matematika oso beharrezkoa izango litzatekela. Ingenieritza 23 batezik beste guztiak. Ekonomia 22. Kimika eta enpresen administrazioa 18. Bioteknologia 13, hau sorpresa, ez nuen pentsatuko ez da bioteknologia hor agertuko zenik. Biokimika 8. Psikologia eta medikuntza 4. Eta ez ditudanak aipatu banaka-banaka agertzen zielako zen edo binaka gehien jota. Orduan, hau ikusita egin nuena zen sailkatu. Nire ezagutzaren arabera nola sailkatuko nituzke, fizika eta kimika, zientzia esperimentaletan sailkatuko nituzke, ingenieritza teknologikotan, ekonomia eta enpresa administrazioa gizarte zientzietan, medikuntza, osasun zientzietan, baina beste 3 hauek, seguruenik nik jakinarren non kokatzen diren, jendeak orokorrean ez dauka oso argi non kokatzen diren. Orduan, jarri nuen bioteknologia, bio eta teknologikoak bezala, biokimika, natur edo zientzia esperimental eta osasun zientzien artean, eta psikologia, gizarte zientziak eta osasun zientzien artean. Eta egin nuen zenbaketa izan zen, hartzen baditugu 29 horiek, hemen dauzkagu 13, 8 eta 4 gehi 4, guztira 29 ditugu, nolabait osasun zientzietan koka ditzakegunak, zeren bioteknologia eta biokimika benetan osasun zientzietan kokatzen dira naiz eta agian ikasleak ez jakin, eta guzti horiek biltzen bagenituen, eta gainera 2 gehiago nituen hemen ez ditudanak zerrendatu, farmazia zelako eta farmazia 2 pertsona bakarrik erantzun zuten eta erantzun gutxikoak ez ditut zerrendatu tokia horresteagatik. Beraz, guztira, 31 hauetatik, 31 bakarri daude osasun zientzietako ikasketak aipatzen dituztenak eta gainera 10 bakarrik dira natur eta osasun zientzietako ikasleak. Oda, gehienetan gainera ikasketa horiek aipatzen dituztenak teknologikokoetakoak dira. Gainera, hortik bioteknologia kentzen banuen, porque bioteknologia uste dut beraiek teknologia hitz horrekin kokatzen dutela gehiago batxilergo teknologikoan, hori kentzen banuen, 16 gehi 2, 18 horietatik 4 bakarrik dira natur eta osasun zientzietan kokatzen diren ikasleak. Eta gainera, medikuntza soilik izten badut, benetan zalantzagarriak batez ere beraientzat izan daitezken hauek, kenduta, 4 erantzun horietatik gehi farmaziako 2 ikasle bakarra da natur eta osasun zientzietakoa. Orduan hori dana, batera jarrita, aterako nituzken ondorio nahiko simpleak, naiz eta hemen ondorio sakonik ezin dugun atera, porque lagin hau ez da zorizko lagin bat, eta seguruenik ez da populazioaren adierazgarria, baina nolabait bai erakusten digu zerbait. Eta izango litzateke, goi mailako ikasketetan, osasun eta natur zientzietako ikasle gehienak,
uste dute matematika ez dutela beharko, 73%ak uste du ez duela gehiago beharko. 55% erdiak baino gehiago gainera uste du ez dela ez da baliagarria izango ikasitakoa. 73%ak uste du etorkizuneko lanbidean ez duela beharrizkoa izango, eta 74%ak oraindik pentsatzen du ez duela ez da baliagarria izango. Nik uste hau tristura sartzeko modukoa dela. Saletasunari dagokionez, natur eta osasun zientzietakoak gainditsu bai egiten dute, bataz beste 5,7 daukate, baina arraroa dirudi emaitza 8,5 izanik saletasuna hain bajua izatea, ezta? Eta azkena da niretzat harridura gehien sortu zidana, eta da, gainera, beraiek ez dute beraien etorkizuneko profesioarekin inolaz ere matematika erlazionatzen. Beraz, galdetzen dudana da baldute ondorio horiek oinarririk, eta zein izango litzateke hemen egin dezakegun erreflexioa, ezta? Benetan, matematikak baldu osasun zientziekin loturarik, nik uste dudan ez baietz, saiatuko naz behintzat, zertzelada batzutan hori erakusten. 21. mendeko osasun arloko erronka potoloak aipatu beharko bagenitu, gaur egun osasun arloan ditugun erronkak ez daukate zerikusirik orain dela 50 urte genituenekin. Gaur egungo erronka potoloak izango lirateke alde batetik indize berriak, osasun indize berriak oso subjektiboak direnak garatzea. Eta horietarikoak izango lirateke ongizatea, bizikalidadea edo hauskortasuna, menpekotasuna. Horrez esan nahi du, gaur egun osasuntzu egotea ez dela bakarrik gaixorik ez egotea. Osasuntzu egotea da osasunaz gozatzea, fizikoki, psikikoki eta sozialki, ez? Hori oso importantea da. Beraz, kontzeptu berri horiek oso subjektiboak dira. Guk neurtu dezakegu temperatura, termometroa daukagulako, baina nola neurtzen dugu bizikalitatea, edo ongizatea, edo hauskortasuna, nola aurresan dezakegu gaur hauskorra den pertsona bat agian bihar menpekoa izango dela, eta hori detektatzen badugu, goiz detektatzen badugu agian hori ekidin dezakegula. Horre dira gaur egungo, gaurko gizarteko osasun arloan dauzkagun erronkatariko batzuk, ez? Zer gehiago, gainera, aurrekoari lotuta ere gaixotasun kronikoak. Gaur egun gaixotasunak noski espero dugula sendatzea, sendatu daitezkenak, baina gaixotasun asko ezin ditugu sendatu. Ezin baditugu sendatu, helburua ez da sendatzean sailkatuko, baizik eta helburua zentratuko da bizikalidade egokia izatean, menpekotasuna ekiditean, hau da, berriro neurri hauek importanteak izango dira gaixotasun kronikoen evoluzioa aurre esan behar hortan. Eta esate baterako lehen jarri dizuedan adibide bat, gaur egun punta-puntan dagoena, ez? Menpekotasunera iristen direnean adineko pertsonak, menpekotasun horrek arazo asko dakartza, ez bakarri pertsona horrentzat, baizik eta bere familiarentzat, gizartearentzat. Guk menpekotasun hau aurre esan albadugu hauskortasuna bidez, hau da, pertsona bat hauskorra den heinean, ze puntutan arrisku handia dauka hauskorra izatetik menpekoa izatera pasatzeko, puntu horiek detektatzea ezinbestekoak dira gaur egungo gizartean. Azkenik, beste erronka potolo bat bebai aipatu nahi dudana, eta agian ez gara honetaz kontziente, baina da gaur egungo gizarteak parte hartu nahi du erabakietan. Gu medikuaren ganagoa zenean eta kontatzen digutenean guk ze gaixo daukagun edo ze arazo daukagun, agian nahi dugu tratamenduak ondo azaltzea, seguru nahi dugula, eta tratamendu horietan aukera bat egin badezaket, nik nahi dut jakin eta informatua egon nahi dut, eta aukera horretan parte hartu nahi dut. Hori deitzen da neurrira egindako medikuntza, norbere neurrira egindako medikuntza nahi dugu, parte hartze aktiboa nahi dugu erabaki horietan. Beraz, hor ere, importantea izango da hori nola neurtu dezakegun jakitea. Hiru erronka hauei oratuta, 3 adibidea aurkeztuko dizkizuet. Lehenengo adibidea, eta barkatu adibideak agian pixka bortitzak egiten zaizkizue, aukeratu ditut gai batzuk nire ustez punta-puntako gaiak direnak, eta importantea dana denontzat, horietan ze beste esparruk parte hartzen duten eta ez bakarrik osasun esparruak, ez? Lehenengo aukeratu dudan adibidea, da bularreko minbizia duten emakumeen bizi iraupena aurre esateko dauden programak. Esate baterako Predict deitzen den programa hau Britainia Handian garatu zen, orain dela 5-6 urte, orain berriztu egin dute, eta programa honek egiten duena da,
esaten duna, bularreko minbizia izan duen emakume bat, minbizia detektatu, operatu, eta operatu ostean bere bizi iraupena aurre esateko erabiltzen da. Jakiteko zenbat urte espero den emakume hori bizitzea. Hau da zerbait denoi interesatzen zaiguna. Eta garatu denean, nolabait, hemen jartzen duena, da helburua dela ez bakarrik medikuari, baizik eta baita pazienteari laguntzea erabakiak hartzen, batez ere tratamenduaren aurrean. Ze tratamendu har dezake, ze tratamendu dauka eskura, eta ze onura ekarriko dio tratamendu batek eta besteak, beti bizi iraupenari begiratuz. Orduan, predikt honen atzean daukaguna da eredu matematiko bat. Guk ez dugu ikusten, baina eredu matematiko bat dago. Web aplikazioan implementatua dago, hau da, erabiltzeko modua, da webean sartu, denok eskura daukagu, datu batzuk sartu, eta programazioa atzetik joango da, eta guk ez dugun ikusiko arren, emaitza bat emango digu. 5 eta 10 urterako bizi iraupena aurre esaten du, eta bizi iraupena esaten dudanean, esan nahi dudana da, guk 100 emakume bat ditugu, bularreko minbizia detektatuta, diagnostikatuta eta operatuta, 100 horietatik 5 urtetara zenbat iraungo duten bizirik. Zenbat emakume oraindik 5 urte pasata bizirik egongo diren. Horrek ez du esan nahi bizi iraupena 5 urtekoa denik, seguruenik gehienak askoz urte gehiago egongo dira bizirik, baina 5 urte pasa ostean zenbat dauden. Eta berdin 10 urterako. Gainera, tratamenduen onura neurtzen du bizi iraupenean, hau da, tratamendu bat eta bestearekin zer espero dugu, zenbat gehiago espero dugu bizirik egotea tratamendu bat edo beste bat jarraitzen badute. Erabakiak hartzeko laguntza eskaintzen du, bai medikuari, baita pazienteari. Britainia handiko pazienteetan garatua dago, hau hasieran esan dizuet, baina munduan zehar erabiltzen da, eta espreski honetarikoak asko daude, baina espreski hau hartu dut, hau dalako Euskal Herrian baliostatzeko proiektu bat dagoena. Hau da, Euskal Herriko detekzio goiztiarraren programaren bidez, bularreko minbizia detektatu zaien emakumeen talde bat osatu da, lagin bat osatu da, eta jarraipena egiten ari da ikusteko ia programa horrek hemen ere funtzionatzen duen. Horregatik hain zuzen hau aukeratu nuen. Orduan, aukera izango genuke berton sartzeko eta zuzenean aproba txiki bat egiteko paziente tipo batekin. Hori egin beharrean, bat egina ekarri dizuet. Hau da, predikt honen helbideak erakusten diguna, eta guk datu hauek bete beharko genituzke, kasu hortan egongo bagina edo nahiko bagenu, hori jakin. Orduan, nik eben bat bete dut, 60 urteko emakume bat, minbizia detektatu diote detekzio goiztiarrerako programaren bidez, screeningaren bidez, tumoreak kendu diote 10 milimetrotakoa, zentimetro bateko tumorea. Tumorearen gradua batetik 2 bian dago, erdiko gradukoa da. Izan dituen nodo positiboak tumoraren inguruan 5 dira. Gero, status hau da estrogenoek hartzeko aukera duen edo ez emakume horrek, hau positiboa edo negatiboa izango litzateke. Beste bi hauek, dira, bi markatzaile, minbiziaren inguruan dauden markatzaileak, nolabait minbizia edo gaixotasuna zein bortitza den neurtzen duten markatzaileak. Hauek aukera dago positiboa edo negatiboa izateko edo askotan igual ez dakigu, ez dituztelako egin, toki batzutan egiten dira, kasu batzutan bai, beste batzutan ez, orduan ez badakizkigu, ez dakigula jartzeko aukera daukagu, eta gero kimioterapiaren inguruan aukera dago kimioterapia hartzeko, ez hartzeko edo hartzen baldin bada bigarren edo hirugarren generazioko kimioterapia mota ezberdinak, segun eta non batzuk edo besteak ematen dituzte. Eta hemen predict survival hau zapalduko bagenu, izango genuke emaitza hau. Nik hemen emaitzatik zati bat bakarrik hartu dut, bakarrik grafika hartu dut, hemen testu pilo bat agertzen da, baina grafika bera azaltzean nahiago nuen testua iragartzea baino. Eta orduan, grafika honetan ikusten duguna da 5 urtetara, 100 emakumetik 80 dira oraindik bizirik daudenak inolako tratamendu gabe. Gainera, hormona terapia tratamendua hartuko bagenu, 2 gehiago izango lirateke bizirik irauten dutenak 5 urtetan, 82 izango lirateke, eta hormona terapia gehi kimioterapia hartu ezkero, 3 izango lirateke, 83 egongo lirateke 5 urtetara bizirik. Hori da, espero duguna.
10 urtetara begiratzen badugu, tratamendu gabe, eta tratamendua aipatzen dudanean, minbiziaren aurkako tratamendua hitz egiten ari naiz, minbizia gelditzeko tratamendua hitz egiten ari naiz, eta ez sintomak kalmatzeko tratamenduaz. Oda, minbiziaren aurkako tratamenduaz, 10 urtera 75 tratamendurik gabe bizirik egongo lirateke, 80 estrogenoak hartuko balituzkete, hormonak hartuko balituzke, eta 82 hormonak gehi kimioterapia hartu ezkero. Hau izango litzateke bai medikuak, bai paziente honek jasoko luken informazioa. Orduan, honen inguruan, guk egin beharko genuken galdera izango litzateke, emaitza horien fidagarritasuna zenbatekoa da, zein fidagarriak dira emaitza horiek, ez? Orduan, horretaz, lehenengo gauza esan beharko genukena da emaitza horiek zorizkotasuna daukatela, oda ez dira 100% egiak, hori da guk espero duguna. Orduan, horrek ez du esan nahi, hori dela gertatuko dana. Horren, inguruko zerbait gertatzea espero dugu, baina ez dira 100% egiak. Orduan, zorizkotasun hori zergatik dago, arrazoi askogatik, eta batez ere kontutan hartzen ez ditugun ezaugarri asko daudelako. Guk hemen 9 gauza galdetzen zizkigun, eta 7 bete ditut nik, 2 ez ezaguna jarri dut. Beraz, 7 ezaugarrirekin bakarrik hori emateko, erantzun hori emateko gaitasuna izan du programa honek. Gainera, informazio gehigarria ematen dit, aukera ematen dit, beste askoren esperientzian oinarrituta, dauden datuak biltzeko eta kuantifikatzeko nik jakiteko gehienetan zer gertatzen den kasu horietan. Baina ez dit gehiago ematen informazio gehigarri bat, baino. Erabakiak hartzeko laguntza bat izan daiteke, pertsona batek erabaki dezake. Ikusita hemen, kimioterapiaren ondorioz, bat bakarrik gehiago lortzen dudala bizirik egotea, 5 urtetara agian pertsona batek esan dezake nik ez dut kimioterapia hartu nahi. Kimioterapiak eske sortzen dizkidan albo eraginak askoz larriagoak dira pertsona bat hori baino, pero bakoitzak erabakiko du bere espektatiben arabera. Eta gainera, eta azpimarratu dut, hau metodo zientifikoan oinarritua dago. Horrez esan nahi du, ez dala kontaketa simplea. Ez dala bakarrik zenbatu, 100 pasatu dira eta 80 biziri daude. Hori baino asko sakonagoa da hemen egindana. Eta gainera, ematen dizkiguten arrisku hoien edo kontaketa hoien erroreak neurtu egin ditzakegu. Eta horregatik jarri dut hemen aldizkari zientifikoaren argazkia. Ikusteko benetan hau fidagarria, izan daiteken beste fidagarria den emaitza bat dala. Bigarren adibidea, erakutziko dizuedana, gertukoagoa da, eta kasu honetan gaixotasun kronikoekin zerikusia du, eta da birikitako butsadura kronikoa duen pazientearen larritzearen ondorioak. Zer da birikitako butsadura kronikoa? Adibide hau ez da hain ezaguna nolabait gaixotasun hau agian, minbizia izan daiteken beste ez da hain bortitza ere. Baina da gaur egun gaixotasun kronikoen artean prebalentziarik altuenetarikoa daukana eta espero dana gainera gehiagora joatea. Gehien bat gizonak pairatzen dute, kasu hontan askotan erretzearen ondorioz da, ez beti, beste arrazoi batzuk egon daitezke, eta gero eta adin gehiago izan larriagoa da. Nolabait da arnasteko arazoak izatea. Pertsona batek arnasteko arazoak dituenean, sortzen duena, gertatzen zaiona da, oxigenoa ez duela behar beste garatzen, eta orduan bere gorputzak oxigeno gutxiegi dauka, beraz, gero eta arnasa okerrago hartzen du, eta karbono dioksido gehiago sortzen du, eta oxigeno gutxiago dauka. Horregatik, nolabait, bere birikiak gero eta okerrago funtzionatzen dute. Zer gertatzen da gaixoa hauekin? Bere karbono dioksidoa sortzeko gaitasuna maila bat gainditzen duenean, karbono dioksido asko sortzen duenean, eta hori odolera doanean, eta gorputzak ezin duenean hori oxigeno bihurtu, orduan diagnostikatzen da gaixotasun hau, eta gaixo hauek urte asko bizi aldira, seguruenik arazo larri gabe, baina gertatzen dena da, noiz behinka izaten dituztela larritze bortitzak, bapateko larritzeak, agian kristonotza dagoelako, edo bero handia dagoelako, edo katarro bat harrapatu dutelako, edo dena dela, arrazoi ugari egon daitezke larritze bapateko bat izateko. Eta orduan larrialdietara juten dira. Eta orduan larrialdietara doazenean, larrialdi horietan gaixotasun horren edo gaixo horien kudeaketa egiteko importantea da aurre ezatea epe motzean nola evoluzionatuko duten. Hau da, paziente batek benetan agian oxigeno beharra bakarrik du edo
ingresatu behar dugu, edo zainketa intentsiboetako unidadera eraman behar dugu, edo zerbait gehiago egin behar dugu, ez? Pixka bat horrek dauka importantzia. Eta horren inguruan, bertoko ikerketa talde batek aplikazio bat garatu dugu, eta aplikazio hau PrebeCOPD deitzen da, eta ikusten duzuenez Google Playen eskuratu dezakegu. Zer egiten du aplikazio honek? Aplikazio honen atzetik dagoena eredu matematiko bat da, aurrekoaren antzekoa, guk erabili dezakegu web aplikazio bezala, aurrekoa bezala ere erabil daiteke, webean sartzen gara helbidean eta datuak sartzen ditugu, edo bebai jaitsi dezakegu Google Playtik eta Android sistema eragilean instalatu aldugu gure mugikorrean, edo tabletean, edo zeinetan. Egiten duena da, larritzearen ondorioz, hau da, larrialdietara, horrelako larritze batekin doazen pazienteak, astebetean 7 egunetan ze arrisku daukaten heriotza jasateko edo zainketa intentsiboen beharra izateko aurre esaten du. Bi gauzak. Gauza ezberdinak dira, baina biak izango lirateke eboluzio txarrari dagozkionak. Kasu honetan gehien bat medikuentzat da, ezain beste pazientearentzat, eta erabakiak hartzeko laguntza eskaintzen dio medikuari informazio gehiago eskura izateko. Eta hau aukeratu dut gure inguruko paziente eta ospitaletan oinarrituta dagoelako. Hemen daukazue argazkia, hau izango litzateke telefonoan agertzen zaigun pantailazoa programa honena, eta hemen gaztelaniaz dago, gaztelaniaz zein inglesez instalatu daiteke, eta telefonoaren hizkuntza aurre ikusten du, eta telefono dagoen hizkuntzan instalatzen da, eta hemen dauzkagu ze ezaugarriak, pazientearen ze ezaugarriak guk eman beharko genizkion, aurre esateko arrisku horiek, eta hemen daude, hau izango litzateke inputa nolabait, eta hau izango litzateke outputa, edo eskaintzen diguna, eta da hurrengo astean eboluzio txarrerako arriskua. Eboluzio txar hori izan daiteke heriotza, edo izan daiteke zainketa intentsiboen beharra izatea. Adibide bat beteta, hemen inglesez jarri dut, biak erakusteko, hemen daukagu adibide bat beteta, eta ikusten duguna da eskatzen digun inputen artean, nik hemen paziente hipotetiko bat sartu dut, eta paziente honek orain arte ere etxean oxigenoa zeukan, hori da lehenengo ezaugarriak neurtzen duena, hemen tik bat jartzerakoan, adierazten diot orain arte ere oxigenoarekin zegoen pazientea dela. Gainera, kontzientzia erdigalduta iritsi da larrialdietara. Gainera, arnasteko ez du nahikoa birikiekin, baizik eta behar du beste gihar batzun laguntza arnasa hartzeko, zabelaz eta lagundu behar du arnasa hartzeko, asko kostatzen zaio, 55 urte ditu. Gainera, disnea 3 mailakoa dauka, disnea arnasestua da, zenbaterako sofokoa edo arnasestua daukan paziente horiek batetik 5 neurtzen da, gutxi gora bera erdian dago. Beste 2 parametro hauek izango lirateke odolean neurtzen direnak, bata da pH-a, oda pH-a normala du edo alteratua du, hori zenbaki bat izango litzateke, 7,25 nahiko normala izango litzateke, eta bestea da karbono dioksidoa odolean daukana ze mailakoa den. Kasu honetan ikusten dugu 55,7 hau eunekotan interpretatzen da nahiko altua dela, pertsona arrunt batek ez luke karbono dioksido hori euki beharko odolean. Orduan, ezaugarri hauek dituen paziente bat, hemen puntuazioa kalkulatzeko eskatzen diogunean, esaten diguna da heriotza jasateko arrisku larria daukala, hurrengo astean, eta zainketa intentsiboan beharra izateko arrisku moderatua daukala. Berriro lehen esan dizudan antzera, emaitza horien fidagarritasuna kontutan hartu behar dugu zorizkoak direla, ezaugarri askoren menpe daudela eta ezaugarri asko ez ditugula kontutan hartu, 7 bakarrik hartu ditugu kontutan. Gero, gainera, informazio gehigarria eskatzen digula eta informazio hori erabil dezakegula, kasu honetan medikuak gehien bat erabiliko dute larrialdietan eta laguntza bezala erabiliko dutela erabakiak hartzeko. Pentsa ezazue, batzutan agian larrialdietan dagoen medikua momentu hortan eskarmentu handiko medikua izan daitekela eta agian mediku horrek antzeko paziente asko ikusi ditu bere bizitzan eta honelako programa batek igual ez dio ezer berririk esaten, berak aurre esan dezake programa gabe gutxi gora bera nola evoluzionatuko duen paziente horrek edo horrelako paziente batek. Baina pentsa ezazue baita, askotan larrialdietan
hainbesteko eskarmentua ez daukaten medikuak egon daitezkela, edo beste gaixotasun batzutan eskarmentu handia izan arren gaixotasun hontan ez daukatenak, edo hemendik kanpo lan egin dutenak esate baterako, eta hemendik kanpo agian beste ezaugarri batzuk eragiten dute pazienteen eboluzioan, orduan hainbesteko eskarmentu edo esperientzia ez daukan mediku horrentzat, eskarmentua gehitzeko ere erabil daiteke. Berriro, metodo zientifikoan oinarrituak daude puntuazio hauek edo arriskuaren neurketa hauek, kasu hontan 2 artikuluaren argazkiak jarri dizkizuet, hauek gure inguruko ikertzaileak garatutakoak dira, eta honek erakusten diguna da gu gai garala ez bakarrik arrisku horiek neurtzeko, baizik eta baita arrisku horiek interpretatzeko eta horien errorea neurtzeko. Azkenik 3. adibidea, kasu hontan asko sinpleagoa da, eta adibide honek egiten duna da elikadura desorekadun pazienteen bizikalidadea neurtu nahi dugu. Eta hemen erronkarik handiena zen zer da bizikalidadea eta nola neurtzen dugu guk bizikalidadea. Zer gertatzen da elikadura desorekak dituzten pazienteekin. Normalean oso gazteak dira, oso exigenteak dira bere gorputza eta bere funtzionamenduarekin, eta ez dauzkate sintoma asko. Eta gaixo bezala tratatzerakoan, gaixoak direlako, askotan gaixotasun arrunten sintomak ez dituzte erakusten dituzten beste sintoma batzuk dira. Ez dira gai bizimodu normala eramateko, depresioak dituzte, beste mota bateko emaitzak dituzte. Orduan, kasu hontan, geneukana zen Galdaka ospitaleko 193 emakumeek osaturiko lagina, eta helburua zen bizikalidadea neurtzea, baina hainbat aspektu ezberdinetatik begiratuta, ez bakarrik fizikoki gaixotasunak eragiten zuena, baizik eta baita beste aspektu batzun menpe. Eta neurtzen ziren beste hainbat gauza, ziren adina, larritasuna, zenbat denbora zeramaten gaixo, zein zen diagnostikoa, depresioa, antsiedadea, beste hainbat gauza neurtzen ziren, eta helburua zen bizikalidadean eragiten duten faktoreak identifikatu eta faktore hauen eragina neurtzea. Zein pasu egin behar izan genuen ikerketa hau egiterakoan? Lehenengo pausua zen bizikalidadea neurtzeko galdetegi bat edo tresna bat, erraminta bat aukeratzea. Eta hau aukeratzea etzen erreza izan. Munduan zehar pila bat daude, eta orduan on bat aukeratu behar genuen. Nahi genuen, modurik hoberenean bizikalidadea neurtzea. Beraz hemen lan desente egin genuen egokia aukeratzen. Behin aukeratu genuenean zein izan zen 2. arazoa. Gaztelaniaz bazegoela, baina euskeraz ez. Eta gaztelaniaz ere itzuli berri zegoen eta itzulpen hori baliostapen gabe zegoen. Ikusi behar zen benetan hor itzulita zegoena, ez bakarrik hizkuntza aldetik baizik eta baita erabilera aldetik egokia zela eta euskerara itzuli eta baliostatu behar izan zen. Gero hurrengo gauza gertatu zitzaiguna zen analiziak egiteko, hasi ginenean analiziak egiten, beste egoera baten agian denbora edo portzentajeak neurtzen baditugu, horrek neurketa objektiboak dira eta analizatzeko tresna estatistiko eta matematiko ugari daukagula. Baina kasu honetan, ez geneukan tresnarik hau analizatzeko. Beraz, metodologia hori garatu behar izan genuen. Ez bakarrik garatu, baizik eta baita softwarea edo programa informatikoa garatu behar izan genituen hori egin alizateko. Ez bakarrik guk paziente hauekin, baizik eta beste batzuk ere etorkizunean erabili alizateko. Beraz, azkenean gure helburu zenak zen analiziak burutzea, horra iritsi arte, 5 urte edo pasatu ziren, beste guztia egin genuen bitxartean. Emaitza batzuk zuei komentatzeko, laburbilduz pizpa 3 harrapatu ditut, ez? Alde fizikoari dagokionez. Alde fizikoari dagokionez, aurkitzu genuena zen gaixotasun larria daukan emakumeak 6 aldiz aukera gehiago duela bizikalidade baxuagoa izateko gaixotasun arina daukanak baino. Baina alde fizikoan gaixotasun larritasunak eragiten zuen, baina ordea alde emozionalean larritasunak baino askoz gehiago eragiten zuen depresioak. Depresioa zeukan paziente batek 4 aldiz aukera gehiago zeukan bizikalidade baxuagoa izateko depresioa ez zeukanak baino. Eta esate baterako alde sozialean, hau da, nola mugitzen ziren sozialki paziente hauek, antziedadea zen importanteena, eta antziedadea zeukan paziente batek 2,5 aldiz aukera gehiago zeukan bizikalidade baxuagoa izateko. Beraz, hemen azpimarratu genuena zen faktore ezberdinak direla alde bakoitzean eragiten dutenak.
Bueno, hiru adibideak erakutzita, urrengo galdera izango litzateke, eta non dago matematika adibide horietan, ez? Nik zuei erakutsi dizkizuedan adibidetan, ez dirudi matematika askorik dagona, baina hori da modu erraz baten erakutsi dizkizudalako, horren atzetik dagoen matematika ikaragarri asko da. Eta orduan, alde batetik, dauzkagun matematikaren bi atalak izango lirateke estatistika eta matematika aplikatua eta konputazioa. Estatistikari dagokionez, estatistika dago aldagaiak definitzerakoan, eta aldagaiak esaten dudanean ezaugarriak esaten ari naz. Bizi iraupena, bizi kalidadea, arriskua, nola neurtu ditugu horiek? Zuk norbaitik galdetzen badiozu ze arriskua daukazuzuk erortzeko, ez zaio erresa egingo, ordea esaten badiozu ze tenperatu daukazu, termometro batekin hori errez neurtuko du. Hor matematikak zer esan handia dauka. Baita laginketan guk eredu hauek eraikitzeko lagin baten oinarritsu gara, beraz laginketa eta individuen aukeraketa importantea izan da bai gure emaitzak zabaldu ahal izateko edo adierazgarriak edo fidagarriak egin ahal izateko. Baita ereduaren garapena, hemen hau da seguruenik jende guztiak matematikatzat ulertzen duena, eredua formula bat bezala ulertuko genuke, nik hemen formula simpletxo bat jarri dut, oda guk temperaturaren menpeko funtzio bat bezala gaixo egoteko probabilidadea aurre esan dezakegu. Hau simplea da, baina nik irakutsi dizkizudan adibide hauetan, hemen daukaguna temperatura baizik beste hainbat gauza gehiago dira bebai, eta hemen daukaguna askotan oso subjetiboa da. Baita ereduaren balioztapena, eredua garatuta gero, gure helburua ez da aurre esateanik aurrean daukadan pazientearen bizi iraupena, horrena badakit. Nire helburua da beste batena aurre esatea. Beraz, pausu hori batetik bestera pasatzea, hor bebai estadistika behar dugu. Baita ereduaren fidagarritasuna neurtzea, lehen esan dizuet ereduaren fidagarritasuna erroreak ematen didala, errore hori neurtzeko gaitasuna eduki behar du modeluak. Eta baita, eredua populazio ezberdinetara edatzea, lehen esan dizuet lehenengo adibideko predict programa hori edo eredu hori Euskal Herriko datuetan nahi dugula balioztatu. Matematika aplikatua eta konputazioari dagokionez, hemen programazioa eta implementazioa beharko genuke, guk web bidez erabili nahi badugu, atzetik hori dana programatu behar da, ez da nahikoa formula bakarrik eukitea eta formula hori aplikatzea, formula hori ez dugu aplikatzen kalkuladora batekin edo arbelean egiten duguna da dena programatu. Baita, aplikazioaren garapenean, esate baterako bigarren adibidean, erakutsi dizuet nola Androiderako aplikazio bat garatu dugun, nolabait hori erabili ahal izateko edozein esparrutan edo errez edo zeinek erabili ahal izateko internet gabe, bakarrik tablet edo telefono bat gaur egun iaia guztiok daukagu. Eta azkenik, aipatuko nuke bebai eredua datu berriekin elikatzea, guk datu gehiago dauzkagun heinean, eredu bat badaukagu, datu berri horien esperientziaz eredua ikasten joan daiteke eta hobea izan daiteke, eta hori da hain puntan dagoen deep learning hori. Eta bukaerarantza iristen, eta hasierako galderara bueltatuz, esango nukena da, osasun arloko profesionalak zenba matematika jakin beharko luke? Hau da gu planteatu duguna gure ikasleei galdetu diegunean, nolabait hori da atzean geneukan galdera. Eta nik esango nukena da, eredu horiek garatzeko beste ez da beharrezkoa. Baina bai eredu horiek erabiltzeko beste, dudarik gabe eredu horiek erabiltzeko beste, iaia edozeinek jakin beharko genuke. Eta seguruenik beraien jakin behar dutena nonbait tartean egongo da, ez bata, ez bestean. Baina niri gustatzen zait pentsatzea, ibilbide hau bi norabidetakoa dela, ez da bakarrik osasun arloko profesionalak matematika jakin behar dutela, baita matematikariok osasun arloan lan egin nahi badugu, medikuntza pixka jakin beharko genuke. Eta zer da jakin beharko genukena, pazientea tratatzeko beste ez, horretarako medikuak daude, guk ez dugu pazientea tratatuko, baina bai arriskuaren ondorioa ulertzeko beste. Ez da berdin gauza baten eta beste baten arriskua, eta ez da berdin errorea neurtzen dugunean errorea toki baten edo bestean egotea. Batzutan errore batzuk askoz importanteagoak dira beste batzuk baino, eta esparru honetan errore batzuk oso importanteak izan daitezke. Azkenik, zeintzuk izango lirateke bat eta bestearen helburuak? Helburuak izango lirateke elkarlana ahalbidetzea.
Benetan nahi badugu matematikak osasun arloan baliagarriak izatea, elkarlana ahalbidetu behar dugu. Gainera, hizkuntza berdina erabili behar dugu, eta hizkuntza esaten dudanean ez nago euskeraz edo gaztelaniaz hitz egiten, baizik eta hizkuntza tekniko berbera. Nire arazoetariko bat, osasun arloan lanean hasi nintzenean zen, medikuek aipatzen zidatena hitz guztiak ulertzen nituen, pero ez nintzen gai hori hizkuntza matematikora itzultzen. Eta alderantziz, nik analiziak egiten nituenean, beraiei erakusten nien zer atera den, eta beraiek ez ziren gai nire hizkuntza matematikoa ulertzeko. Beraz, hizkuntza berdina hori bateratu behar dugu, eta hori zaletasunarekin batera, nik uste landu behar dugula gazteengan. Eta gero baita emaitzekin kritikoak izan behar gara, bai batzuk eta bai besteak. Hau da, matematikari gisa nik emaitza bat lortzen dudanean kritikoki pentsatu behar dut emaitza hori klinikoki baliogarria den edo ez, eta alderantziz, kliniko edo mediku batek emaitza batzuk eskaintzen dizkiogunean benetan pentsatu behar du hori ondo egina dagoen edo ez, helburu bati erantzuten dion ondorioa benetan erdian dagoena baliagarria izan daiteken eta ondo egina dagoen. Beraz, hasierako zubira bueltatuz, amildegia baino, zubia gehiago gustatzen zait, hori esan dizuet jadanik hasieran, ezta? Zubi hori behintzat dotorea da eta ibilbide luzea izan arren bi norantzak bermatzen ditu eta gainera ez du dardararik ematen hortik pasatzea. Baina hori baino askoz gehiago gustatzen zait pentsatzea, tartean dagoena ez dagoela utzik, baizik eta guk osasunera iritsi nahi badugu, hemen abia puntuan saltu handi bat egin beharrean, bagian pausuka matematikak erabiliz, horraino iristeko aukera izango dugula. Beraz, azken esalditzat esango nukena da matematika bai gure osasunaren alde bidea egiten ari dela. Eta eskerrik asko. Bueno, muchas gracias, Irma, y gracias a todos. No sé si hay alguna pregunta. Se abre el turno de preguntas. Bueno, quedó todo muy claro. Aupa, Irma Gabon. Utziko diozu mesede txantxa txiki bat egiten, zezuk esan duzu egin aldun matematikak osasunaren alde. Baina, nik beti esaten dut, karrera bukatu duenean, egin ziatela zoro azterketa. Eta zoro urtetzen ez dena, ez dela benetako matematikaria. Orduan, ze txar egin aldion matematikak norberaren osasun mentalari, egin aldatu duzu ikerketa bat, nolako zorotasun daukat ikasleak lehenengo mailan, eta bukatzean daudenean, zendolako zorotasun portzentaia edo daukaten, edo zegin diguzuen irakasleok ikasleoi ez dakit ikerketa hori egina dagoen edo egin alduzuen ikerketa hori? Pues egina ez dut uste dagoenik, nik dakidala behintzat, eta ez dakit ausartuko nintzateken egiten, porque izango nuken lehenengo arazoa izango litzateke nola neurtu zorotasuna, ez? Orduan, matematikari askoren laguntza beharko nuke lehenengo zorotasuna neurtzeko, hori kuantifikatzeko, porque seguruenik batzuntzako zoroa dana, beste batzuntzako, ez da zoroa, ez? Orduan, nik uste dut gaur egun behintzat, eta lehen ere, gertatzen dena da agian lehen etzegoen hain puntan gaia, eta orduan etzen hainbeste ikusten, baina gaur egun matematikari asko daudela zoro tresna horretan zorotzat ez liratekenak aterako, eta beste hizkuntza batzutan hitz egiteko gaitasuna daukatenak, eta batez ere motibatuak daudenak. Eta uste dut hor lana egitea seguruenik erakargarriagoa izango dela. Zorotasun test hori egitea baino. Eskerrik asko. Muy bien, ¿alguna otra pregunta? Bueno, pues agradecemos de nuevo a Irma su presencia y a todos vosotros por haber venido, así que os esperamos el año que viene. Eskerrik asko. Eskerrik asko.